Iritsi da Danbakako laugarren gaua eta gaurkoan Bergarako seminarixoko aretoan Katarsia, Illuminatis, Erromintxelak eta Etxepe izango dira musika eskaintzen. Txilautgunean berriz, Buda izango dugu eta laster hasiko dira musikariak beraiek ondoen dakitena egiten. Bueno, neskak, bukatu da emanaldixa, ze moduz geratu zaria? Bueno, hasieran bastante kostau gau ondo hastia, nire sensazioa bentsat, baina gero hobetzen, así que bueno, bukariakin gustora. Doina akustikoak, goxuak, bueno, eskaintzen hasi zaria, baina bueno, bizkortxuak be, esken ditzuzu, ezta? Bai, gutan etioko, gure kantuak batzuk gehixena tristiak bio, baina piskate, alegre piskatu bauke. Gaurko egunai erreferentzia inez be, mesutxua bota duzu, ezta? Bai, gaurko eguna justo aprobetxau dugu gaurko eguna izan da eskaintzeko mobilizazioetan eta egondan jendiai eta egunero borrokan da bilen jendiai. Itzala iristen den lekuetan gukarria itzali. Argia iristen ez den lekuetan ezin bilatu itzali. Itzala iristen den lekuetan guk argia itzali. Kale hutsak dira lanerako bidea, kalekatu parea. Atariko eskalean, kale hutsak dira lanerako bidea, kalekatu parea. Atariko eskalean. La historia comienza sin más, sin saber muy bien nos dejamos llevar. Las fuertes olas reinan en la mar y yo con miedo a hundirme, aunque no lo quiera pretendo escapar, o eso es lo que quiero pensar, pero la tierra tiembla sin parar y yo con miedo a hundirme. Illuminatiseko Endika, Endika, seminarixuen eman duzue kontzertua, zen moduz geratu zaria, zen olako sentsazioakin, jendiak zelan erantzun dau? Bueno, nik pertsonalmente oso ondo, eta nik uste taldekuak bai oso ondo, guretako esperientzia oso politxa, soinu kalidadia oso ona, eta bueno, direktua hor grabauta gelditzuko da, eta eskerrak emutia gure lagunei hurbildu diesenak, eta oso posik, haupa Danbaka!
bigarren gaua, danbakakoa, zer etorri zara? Bereziki grupon bat ikusten etorri zara? Bai, katarsia ikustea. Ne laguna dia eta aprezia hundi xaotzen. Emanaldi txukuna eskaini dago ero ez? Bai, desiatzen hau disku ateatzeko. Aber irazte duten. Bueno, Maialen, Gabon. Gabon. Zer etorri zara ikusten gaurko gabian? Ba, Illuminati atxabatako talde bat. Ondo ibili die? Oso ondo, animauta. Gogorra zide kontzertua, lehenengo unetia, tope. Ba, bai. Hainbat jarraitzaile gainera etorri zari eure ikusten, Ba, atxabaltako kuadria dana. Eta, kaiua mundagoe? Ba, nik uste baietz. Bai, animauta egon die eta soltau die. Esto kontzertu bat desontxel duga, sartu da barrura, jautzi zegoen, kanpuan jalegua eta gero barrura, imaginatzen. Usteko jatu nitxea, solotxoren bagei hau, trompeta putxoa gehiago, baina bueno, azkenien sartu bidan ordu erdixen eta aldoen hain jo, da nik uste jendia gustora gelditzu dala, así que oso posik. Lehenko filetan hor bat beste ibili apur bat dantzan, ez dakide, baina jente asko de la rei ez da animau, Ez, hau Euskal Herrixa da, eta Euskal Herrixan bakigu, lehenkoko filetan beti aixia egoten dela. Eta berba la rei, baina bueno, oitxuta bat, así que aurrera. Zuek gypsy, swing, estilo hori ustartzen duzue, askok igual ezakixen zezan, etorri die, eta uste duzu, gozatu da biela. Nik uste bai, azkenien hau dauz variedade asko, talde asko, eta azkenien jendeak badaki nola datorren zer ikustera, eta nik uste jendeak asko gozatu dauela. Etxepe torrega ikustera. Etxepe! Egu etxepe! Gero etxepe! Aze miseria, jende honazko hierria, pasauta jende artia, mirakara inoria, hormaren atzian, ilupia psikodelia, festa zidan eta gora igotzian. Batzutan ez dut ulertzen, azalduaren bizitzaz dela merke, zenbako l'hospital eta horrezia atzerrian gu ez dela begira. Baina ezin dut ulertu, beldurren aurrien inorez da zutitu. Gura bidegia sortu, satxatzen direnei eskuak lotu. Gaueko argiak iluniak, gariko asatzea sentitu nahi rockstar. Gaueko argiak iluniak, gaur lagunekin nau, gaueko argiak iluniak, gariko asatzea sentitu nahi rockstar. Gaueko argiak iluniak, gaur lagunekin nau, Eli Maiagan, etxepeko kidea, ze moduz geratu zari gaurko kontzertuan hostien? Baitzela, azkenean jende piloa bai etorri da, eta bukara partian zauen energia eta oso ondo pasau. Gainera olako ekipuakin oso ondo, benetan.
Gainera, bueno, jarraitzaileak, lagunak eta etxekoak gerturatu dien lehenengo filara, beste emanaldizetan ez bezala eta hori eskertzekoa da, Bai, gainera azken aldi honetan induen kontzertuetan bai, kristoneko jendeta etorri da eta beti kristone apoioa muten, osea que gaur be ezin zan falta jendia, oso ondo onda. Hau festako dantza, jokua pasau dauzutan, ezin da geratu elbertan, rugoian eta zulotan, abestia 5 minututan, taberna guztia dantzan, azte buruko joko, egun lokaletik umatzaileak txai. We ain't gonna stop, taberna errebio, drop to the floor, zein portan dena da hor. We ain't gonna stop, goizeko seia jotzeko, drop to the floor, asmo bare juteko. Zenbat aldiz esan dizulture sekretua, gabeko ezina honetan daude aurrua. Zenbatetan ikusi dut argi hortetzean, eguna asteak da, segi zantzun, segi dantzan. Ezin da eskatu gehiago. Ni behintzat oso gustora geratu naiz. Eta netik auki dauen ekitaldixa, dana dala, bueno, zebe ja kontzertu asko ikusi dituzue, saiako ikusue gero aukeraketia, Claro, gau, ja bakarrik saio bat gehatzen da, datorren hilean azkena, eta oinen biuna gaurkoa apunta hau, eta gero ja datorren hilean aukeratu azkenengo hirurak, urtarrian ze gertatzen dan. Dana hori gutxienekoa da, kontua da hemen eguakotxetan egoten den ambientia, girua, barruen da kanpuen bebai, eta hori horrein ezina da, ezta? Nik esaten do taldi ona etorri deia, bueno, aurretik lanak enya, baina gero taula gainean disfrutatia eta netako premisoa da hori. Ona etortia jende aurrian eta zuzenian eta hori da premisoa. Gero sari potolua jausten bada, hobeto, baina eta gaur oso pozik gatu naiz, Bukatu da laugarren gaua, abenduaren 16an espero zaitxustegu hemen, Arragoa, Isla Bat, Hori eta Sindi Berbenaz. Azken tragotxua txilautean, ordu batetan danok bagoiaz. Eskerrik asko eta gora danbaka! Eskerrik asko. Mi esker. Eskerrik asko.